Eskerrik asko momentu txaretan nire ondoan egoteagatik. Eskerrik asko pazientzia handitzeagatik. Eskerrik asko beste herrialdeko pertsonekin hitz egiteko aukera izango dudalako. Eskerrik asko zuri esker mundoa hobeto segutzen dugu. Eskerrik asko bihotzak dibertigarriagoak egiteagatik. Asko gustatzen zait zure egibarria ikustea. Eskerrik asko. Eskerrik asko irakasleei Kolonbiatik etortzean oso ondo zerretzen bai. Eskerrik asko beldurra eduki nintzenean zu nire alboan egoteagatik. Eskerrik asko ikasteagatik. Eskerrik asko bizitza osasuna izaten animatzen. Eskerrik asko zerrotxoagatik behar Eskerrik asko zertatzen zaitu darako. Eskerrik asko irakasleei mundua beste munduta ikusteko. Eskerrik asko irakasleei azaltzeko zer eramaitatea eta bakea. Eskerrik asko nire ingleseko irakasleei beste hizkuntza jakiteagatik. Eskerrik asko maitasuna bizitzea. Eskerrik asko irakasleei nire lagunak eitzen irakasleagatik. Behar dugun lortzeko esfortzu handia egin behar dugu. Nire esker borrokatzera animatzeagatik. Eskerrik asko inglesagatik atzera. Eskerrik asko pertsona behar izan laguntzagatik. Gaizu handik gauza asko ikasi ditu. Eskerrik asko. Eskolanak egiten pozik sentitzen naiz. Eskerrik asko trafeko irakasleari.